Orduan esaldia zu sukaldean etxea la trebia, ¿está? Es. Baño es de sinisten. Mundu guztia berdina esateu ta gero danak dakau gure errezetatxo bat, gure trebetasunen bat, ¿está? Gaur ikusi duzu egia dela. Ba, oso fina izea, oso fina izea, ¿eh? Gustatzen zait ondo jatea, baino nahi baino. Ze prestatzezu? A ver, zein da azkenengo errezeta prestatu ezuna etxean? Atzo prestatu nun, bueno, beti iguala egiten dut eski. Enaiz bate originala. Atzo prestatu nun kinoa, lentejakin, berdurakin eta salmoiakin. Vale, eta zitezu, plater bat bakargan, dana batea goztezu eta dana? Ez, eukitzen dut beti kazuela ezberdinetan. Kinoa eo arroza beti eukitzen dut. Berdura egosi ere bai, eta, vale. Eta gero saiatzen naiz, ba, arrai eukitzen. Aragizalea naiz, baina egia da etxen ez daketela utxuraik aragi eusteko, baina bai, kanpo juten zen. Vale. Jendiak hori, arraizalia dianak eta gero jendiak etxean ez dago itura ez dut zikina, usaia, ez zailo gustatzen jendia erabiltzen asko. Ez dit nahi horrek ez ditola asko molestatzen, ez dauket utxura gutxiko aragi eusteko, baina oso zalea naiz. Baina estu detenen, ba, ia, gusto. Eta arrai eroste, a ber, ze arrai eroste zu, jute zenien arrain deirata, esatezu. Aurreko aste buruan kapritxitoa, eusinun da rodabaio, eusinun. Rodabaio zalean ez. Erreboliua, erra gauza, bai, eh? Bai, oso zalean ez. Eta geho bestela, ena izola, arrai urdinek egia guztat ezak, otxitxarroa, berdela, odanak asko guztat ezkit, eta salmoi zalean ez, lehatzare bai tarteka. Eta etxian, adidez, erreboliua, lenguan, harrapatzen eusinunan, nola prestatu zen duen? Laben, laben, patata batzukin, eta gazpiskat, eta olio piskat, eta geho gainetik refritoa. Vale, hortako ere bildurti, nahi, zerrofitu hasten da. Eskerrak etzeki lazuk aldatzen, eskerrak, eskerrak. Ez, baino, ja, zartagi hasten danen pli, ja, hor, nahi, bai, dauzketo guante batzuk bezala, hola, ez salpikatzeko. Bai, sartzen nahi zukalea nasa jungo nizu ez da, bai. Bildurtie. Eta, bueno, eta balda osagaien bat zure zukaldean ezin dana falta. Adibes, nire etxian nahi tagezateu tipula eta batzui gabe ezin dula zukaldean. Igual ez zala zukaldari izango. Ni batzuri gabe ere... Batzui gabe gaizkie bai, eh? Txiki-txikitatea ezin ditzen ni batzuri zopa jaten eta nik uste dira horre garrasto dut zitela. Orduan batzui zopa salia zeatez. Gure etxian ebai beti zion batzui zopa txiki bat inda, askotan gozaldu iten genuen batzui zopa. Ez que batzui zopa zer dan, eh? Eta juergati bueltan batzui zopa probatu bat dut. Mundiala, bai. Juergati bueltan, hobena batzui zopa makarroiako garbantzuk. Tak, jope. Oire ez da faltan ere etxik. Garbantzua, txoixua eta guztio. Ez, guztia ez daita aparte. Bai, txoixua eta hori dana bai, baina aparte. Eta hori dana ze, baina iritsi eta hori ragun aurretik edo... Edo esnatuta geho, parrandata geho. A ber, nik bakit esaten duela gauen harina faldu behar da ala, eta hori dana bakit, teoria oso ondo dakit. A ber, zen egiteun geho, no? Baina gertatzen da, ja, etxea jatzen naizela, lan hain da geho, egune pasota geho, eta nik goseka jatzen naiz. Orduan, asko guztatzen zait afarin momentue. Gozaldure ondo egiten dut, baina gaueekoa zora garri izatea. Baki zuze gertatzen zaiten, arazo txiki bat dakal nik izatete, oi, gaur lasai afaldukoet, berdurita pixkat, hau, pase ondo, hortik bi ordu terdira, kolakao gaietak, bestia! Horta binik egin, da, enun esan nahi baino, kolakao eta gaietak, oza, bai, eske, bai, eta igual ikien dut, ba, kalabaz apure bat afaldukoet, eta jazta, kalabaz apure afaltzen dut. Baino, karo, ordu terdia. Hala da, hala da. Tani ordu guen hobeto naiz, esatet, afalduko edo, baina pulamentuakin. Aurrenengo platera, bigarrengo postre, eta geho, ja. Bakasi, obe. Zerbestela kolako begin azten geha, eta... Ai, hau gola... Berdin, ez da, zergetatzen, eta geho birrinduko deudan, eta gara honean sartuko dugu, zeke. Ez usto eman diten, buruz harra. Ez larritu, ez larritu. Eta, bueno, zu orduan, danase, garbi-garbi jatezu, esan dezu, kinoa, barazki, babarrunak... Gustatzea zaintzea, zain, oza, ondo jatea gustatzea zatelako, baino oso litxarrer izalea naiz. Bai, badazket nire guilty pleasure txikik. Ba, txaskiz da, risketoz da, gehozta naranjagoa izan da, gehozta itxura zikinego euki, orduan da gehiago gustatzea. Oida, baino hori dira betetzeko, ez dira elikatzeko. Ez, oike, oi tarteka, kapritxok tarteka. Hori Gabrielak esateu, abokado zen, esto son comestibles, pero no es comida. Ja. Bai, egia da. Ez du elikatzen, orduan kontu zibilia, horiekin. Baina bai, egia esan batzutan ondo zartzea. Eta gaina hori, rekzakakin kolaka o Coca-Cola bat, eta ki holako zer... Bai, zerri, dana zerri. Dana zerri. Nei, aitxona galdetu ikizite, baina, oi, zer da, eta ba, aitxona gusanitok da, baina, zer da, karo. Oma, eskarre jakin, bertzon, ez da gipa. Eta esate buena, jatekoa da, baina ez da janari ja. Bai, ba.